Kezka eskolen artean bat esango genuke gainintzen dela besteen artean, izango izateke parte hartzea, zenbaterainoko kezka edo ardura izan behar dukike? 26 lortzea da ikeragarria. Osea, zeiza esaten, hauteskunde kanpaina normal batian, botoa, erabakitza eskubidearen alde, dagoen, botorren erdia mobilizatu dezula, ondorio praktikorik ez dokan, hauteskunde kanpaina, en fin, pues gure neurriko batian. Jende asko dago, pentsatzeuna, uneko behia hori ez da ezertarako. Eta nire ustez hori kristona katxa da. Ikien dela, indan hori positiboki hartu. Eta beti geldituko zaigu urrengoan gehitzeko. Garrantzitsua da kultur eta kirol mailako pertsonek parte hartzea horrelako ekintzetan, gizarte mugimendu desberdinetan. Garo, pertsolari esaten dezutanik, kosta egiten da sinistia erreferente izan gaitezkenik gu zerbaiten alde, baina nik garbi dakat bertsolari, beste esparru batzutan ere bagea, beste ima gauza ez da, baina badakit esparru hortan zeatik nola eta zer motibatutan nagon. Eta hoi erabat lotzen da herriakin, proiektukin eta nahi detenakin, eta orduan batea dihoazti nahi edo nahi ez. Katalunia dan nahotan dago ez azken garaiagotan, eta ez dakit hitz batzuk eskatuko ezkizut, justu gaur gainean nola ikusten dezuen egoera eta... Ausardia. Ausardia batetik herritarrak erakutsi duten ausardia, hilabetetan zehar eutxi lanketa. Gero agian itzen gogu urriaren bataren inguruan ere, baina han zer esanik ez, ausardia, templea, eta bestetik ere politiko beraiek ere erakutsi duten ausardia, agian prozesua hasi zen hartan, herriak esandako hori egiten edo betetzen ari ziren, baina batez ere azken egun hauetan, azken aste hauetan erakutsi duten ausardi hori jakinik zer zetorren, ikusirik ze makinaria mugitzen ari den beste aldean, beraiek oraindik ere mantendu egin direlako. Nik nekarren hitz bat, eta zan konplizitatea. Hori ikusi dalako urte hauetan guztietan. Gaurko eskandalu bada, beste hitz askora iritzezke, baina hori hitz ezait eskandalu bat. Ikuspegi demokratiko batetik, eta kezkagarri eta amorrugarria suposatzen duenaren gatik, maila politikoan, eta baita ere, personaekiko eta ordezkatzen dutenarekiko. Bide bat iten nahi dira, aurre joaz, bide zidor ezberdinak aukeratzen nahi dira momentuan arabera, eta nik uste gaur ikusi duguna sentitzen baino birian parte zala. Ez dakit eskandalizatzeko gaitasuna galdu duten, bira gaztia naizela, baina omaizegi eskandalizatu naiz, ez dakit, baina nik herri honetan gobernu demokratiko oso bat kartzelaratzea ez, baina bestelako ilegalizazioak eta ez dut ditu bestera bateko maniobra, ez dakit nola esan, hau frentez zijoalata dena iruditu zait, bintzat nazioartetikan ikusteko modun eta iruditzen zait beste ezkutuko maniobra itxusikoak erabili dituztela. Zuei zer esango nizueken igandea begira? Gogoratzeko udaberrian hau egitera zijoaztela hartu zen dutenean, erabaki hori hartu zen dutenean non zeudeten. Eta orain non zaudeten. Hor pasa dira hilabete batzuk, intensoak, erabat, baina gogoratu han non zineten, eta zer dan lortu dezutena. Eta seguro nago lortu dezuten hortan, asko gauza positibo gehiago daudela, negatiboak baina. Mandezuen guztia eta gero, ustez momentu dela zuek ere indartxute hori zuentzako hartzeko, etortzen den jendia bozkatzen gustoa eta aseta ikusten dezuen jende horren guztian indar zati bat zuentzako hartu, zezuei esker aiko da jende asko aukera jokitzen, eta ustez bete behar dezuela zuen burua horrekin indarra hartzeko aurrea begira. Nik uste momentu hona dela ere, gure balioak zein dien zabaltzeko eta hori ikusteko, azken batean Euskal Herri anitz bat nahi dugula, Euskal Herri libreago bat nahi dugula, Euskal Herri parte hartzaile bat nahi dugula, Euskal Herri zoriontsuago bat nahi dugula, eta hori maietan ere erakusten ikusten importantea dela.